Kaixo, ongi etorri Mondragon Linguako bideo eskoletara. Bideo honetan plural hurbila zer den ikasiko dugu. Forma hau hurbiltasuna adierazteko erabiltzen dugu. Eta nola egiten dugu? Pluraleko kasumarkaren lehen bokalaren ordez o jartzen. Hau da, guztiak, guztiok. Edo ikasleek, ikasleok. Edo emakumeei, emakumeoi. Askotan, hizlaria bere burua sartzen du adierazten ari den taldean. Ikus dezagun adibide bat. Irakasleek pazientzia behar dute. Ni ez naiz irakaslea beraz. Guk irakasleok pazientzia behar dugu. Ni irakaslea naiz. Baina ez beti, batzuetan forma hau erakusleen baliokidea izan daiteke. Azken egunotan asko ikasi du. Azken egun hauetan asko ikasi duela esan nahi du horrek. Edo, zuzendu honako esaldiok. Esaldi hauek. Goazen praktikatzera. Gaudenen artean, gela txukundu behar badugu, nola esan dezakegu? Hori da, gela guzti on artean txukunduko dugu. Eta talde baten bazkidearekin hizketan bagaude, nola esango diogu bazkideek lehentasuna dutela? Pixka zailagoa, Bazkideak zaretenok lehentasuna daukazue. Ea, azkena. Azken 10 urte hauetan, ordenagailuak asko aldatu dira. Oso ondo, azken 10 urteotan, ordenagailuak asko aldatu dira. Plural hurbila ere, talde bat osatzen dutenen artean, hizlaria dagoenean erabiltzen dugu. Honek, bere izena esan beharrean, zenbatzaile bat erabiliko du taldea osatzen dutenen kopurua adieraziz. Honela, zuk eta biok egin beharko dugu. Edo, Maria, Maite eta hirurok joango gara. Orain, zuok ere plural hurbila erabiltzeko prest. Agur!